Hogeita zazpi urtekin izan nintzen atxilotua Guardia Zibilaren batean. Nire gurasoen etxean bizi nintzen orduan. Eta atxilotze egunean, orduan nire bikote ez dena, eta nire aizpa zeuden etxean, nire gurasoak ez zeuden. Eta ordu txikitan timbrea jo zutenean, pos, miriatekan begiratu eta Guardia Zibila zela ikusita, pos, ja, zartzen zaizu gorputzean izugarrizko utzikara, bakizu zertara bat ezen. Ni etxean zartu zirenean lasaitasuna sartu nuen, ez dakit odolotza sartu zitzaidan edo nire preokupazioa handiena zen kasu horretan nire aizpa ez dela matea txilotuta. Eta pos, lasai egon nintzen, beraiek ere esaten ziaten, jo, ba, ze lasai zauden, eta bon, pos, ni momentu horretan tenplantza hori izan nuen. Baina ja, bueno, nintzuten araketa eta dena etxean, eta utzi ziaten jasten, eta esan ziaten hartu zazu karneta, eta diru pixka bat dero tasi, bueltarako. Ni hartu nuen, bos mila pizta, eta pospozik, nintzen horrekin boltsikoan. Eritxi, egon bai jazten zorean sartu nindutenean, ja hori hasi zan, ja, infiernoa. Y asistían esaten esto ya el cachondeito este que te traes ya se ha terminado. Ahora en estas semanas de la Guardia Civil de Inchao Rondo y ahora te vas a enterar de lo que es bueno. Etxetik portaletik ateran ninduten begiak tapatu gabe, baina kotxean sartu eta ja kaputxa bat sartu ninduten jarri ziaten. Eta konturatu nintzen, bueno, beraiek hasi ziren, oiuka, mehatxutan ni, saiatzen nintzen nire burura osa, beraiei zaitzen bakarrikan nire barrura aitzen egotia eta ba, pixka bat ere ez galtzeko orientazioa. Eta konturatu nintzen bere ala ez gindua zelen txorrondora, osa, ja, bidea asko luzeagoa ez dela. Nin lau gizonezko zijoazten, nini joan atzean erdian isita eta bi gizonezko alboetan, golpeak eta zarandeoak eta etengabeak ziren, esposatua nini joan atzean, gelditu behar izan zuten, ze gotak hasi nintzen kotxian eta gelditu behar izan zuten bizpairu aldiz zen helak zen. Esaten ziaten, ba, hor dito bat eman guztiatela. Ba, daki treskantasun egon du nintzala, ze bereile galdu ziren, eta gelditu behar izan zian bati galditzeko aber nun zegoen treskantos. Ogoi urte pasatu dira eta horrendikan hori itzen duana da hor zegoen usaina. Ezin du, ezin da astu hori ez. Da barruan eramaten duzun gauza bat. Eta gero pasilloetatikan, pasillo estu horietatikan zegoen alfombra, gomazko alfombra borobiltxo horiek dauzkan horietakoa. Hor pasillo hortan zartu eta ja gizon zahar bat, hor nagusia zena, eman zian biza plasteko ongi eman da, gaurpegian, pop, pop, betzure horre eman da, eta dejate ya de txorradas, aquí empiezas a cantar, o no vas a salir de aquí, más que con los pies por delante. Dero gondon entzan bostegunak bilustuak, bilutxik. Eta ia zinintzen oiuak aitzen, jende gehiago zegoela. Orduan konturatu nintzen, saiatzen nintzen oiuen gatikan abertzen zuziran. Ez, zinituen identifikatu, baina oiu pio aztean. Eta nik lehenengo sala interrogatu horretara eraman nindutenean, lehenengo gauza sartu ninduten kide bat zegoen ikusi nuen, orduan altxatu ziraten kaputxa ikusteko, eta zegoen bizkarrez, belauniko eta paretan aurka, eta aizian jotzen buruan. Eta zeuden nahi tapatu ziraten ahoa, ez oiukatzeko eta hasitze egiteko, eta berari zeuden esaten, kanta, di lo que nos has dicho, eta nire izena aipatzen zioten. Gero berriro bueltatzen ninduten zendara, bi minututara berriro atera, berriro eraman beste lagun bat, torturatzen aizian gela horretara, jartzen ninduten bere aurrean, berriro eraman ninduten zendara, hori dana, kolpeka, bultzaka, estiruiekin, joko horrekin ibilizian, ezin da, esan, zeguna zan. Osa, ni galtzen dezu lan ozion, ze eguna dan, edo zenbat ordu dela matzazun, hor? Bikotea zenarekin aipatu dut, ze joku hori ere asko erabiltzen dute. Pixka bat ere, osa, gure arteko
guandikan gehiago suntzitzeko beste pertsona, gehiago umilatzeko beste pertsona, bere aurrean jarriz, ikutzen zure gorputza bere aurrean, bestengana eramaten esanez, tu no te has enterado, pero tu novia se está tirando al otro, eta boltsa ziaten asfixiatu lurrean gelditu arte. Afonezaren gana eraman ninduten behin baino gehiagotan ere bai ez duela ezertako balio, zen behartu ninduten pastilla batzuk hartzea, botatzen dituela eta bueno, okera guazan, ze hostiak asartzen zizkiztuten eta ezak izertzen, ze ematen ziaten, eskubitzen ditun, gero ikasi nuen hemen gordetzen, hierokoa jetxe zitzaidan ere bai, orduan kuleroak eman zizkiaten jartzeko, borken hona zerrak, ibas, batxan dutu. Bazeuden gero besteri polizi iten zutela de los buenos, nosotros somos los buenos, eraman zidaten beste interrogatio gela batetara, orduan gara jeztu jazten akara deskubierta, eta esan zidaten, pues hori, deke lasai egoteko, keni deklaratzen baldin manuen bereik esaten zidatena, pues ya mismo eramaten nindutela audientziara, ikeke jaztaba, osea, que firmara cuanto antes, bestela berriro bere lagun, beste gaiztuen gana eramango nindutela berriro, eta ateratzen zizuten hortikan, de donde te agarraban, te tiraban al suelo y te llevaban arrastras, pasillotikan. Eta nire bortxatuta izan nintzen, guardia zibilen batik, makil batekin. Eta azkeneko egunean, eraman nindutenean audientziara, esan ziaten, nire eskutan zegoela beste hiru besteak iriste audientziara. Ni ez baldin manuen sinatzen, ez orduan nire bikotea zena eta beste bi lagunak ez ziala audientziara bizirik iritsiko. Gogoratu ziaten gurutze jantzirik gertatutakoa, eta ez baldin manuen nahi bera bezala bukatu, pues, hori egin behar nuela, momentu horretan sinisten duzu horrela izan daitekela. Azkenean eraman ninduten audientziara, sartu ninduten furgoi batean, utzi ziaten jasten, arropa zikina, eta utzi, furgoian sartu ninduten, eta ondoan gero sartu zuten mutil bat, gerora jakin izan dudala nire kide bazela, baina bera momentu horretan urbildu zan ere gana, bera jakin izan zurako nien nintzala eta bere urbildu zen gertutazuna dirazteko, eta ni bakarrik ikusi nun gizon bat zela eta salto inun furgoian bestaldera. Kal, ezin nuen soportatu gizonezko irudia hor nire onduan. Eta audientziera bitxin nintzen eta sinatu, ez nuen itzegin. Izan zen bakarrikan izan nion nahi nuela espetxera jun, lehenbailen. Eta, bueno, epaia zuen ulertzen, nik esan nion berriro eta behin eta berriro nien espetxera jun nahi nula, eta espetxera jun nahi nula, eta hor bat zeudela lagunak nitula zai, manekiela, eta iritsi nahi nintzela lehen bai lehen. Audientziko kalagozutan nengoela, kideren bat zegoen hor, baina txabolo batetik bestera beraileko jukatzen zuten, animo, neskak dituzu, karamantxe, lezture zai daude, eta ni horrek eman zian izugarrizko indarra. Ezin nuen hitz egin, ez nintzen gai mutuan egoen. Ez nintzen gai eskerrak emateko ez. Baina karabantxerere itxin nintzenean funtzionaria jarretu zuten humilazio horiekin. Eman zuten un txampupa piojos, toma zerra, limpialdek ez da zina de piojos. Hor, ja, bi hitu eta beste bat egoen, ja, les quise a morir de vivir en el torre. Eta, pues, me sablearon el peculio, pues, ah, tabaco, tan y que manié el momento de tan, pues, de nada más te compras en goen. Eta, y así ziran, kideak, oyukatzen, leiotik, matutan, etzako izan zan, etxea, egotea bezala. Lehenengo bisitan, ere oroitzen dut, nire itak nola zontzian, hemen dikaz, horre, azture familia kideak dira, eta benetan horrela da. Laguntza horren agur artean izan dugu, eta pues, berai ezker, kidei ezker, ateatzen ze aurrera, eta ez dute lortzen humilatzea. Ni zaudenean, kalabozuetan
zure gorputzatik ateratzen zea, osea, zure gorputza dago hor, baina zu ez daude bertan. Zaude zure gorputzatik kanpo. Gu guzti hau hemen hiru gaude, baina asko eta asko izan gea. Oso saia da honetaz hitz egitea, ezin dugu hitz egin ez da gure artean. Baina nik eskerrak eman nahi dut beti gugan sinistu duen jendeari. Eta ba, sinistu edo ez taldera begiratu duenari ez da, inoiz ez dala berandu, errekonozitzeko eta zerbait egiteko ez. Aitortza horrengatik, ez?